Bai, uste azkenen egoera sail batetik atoz, urtea ez zen ondo hasi, aurreko urteko bukaera bai arraroa izan zen, eta oraintxe gauden egoeran egoteak bai, nik uste oraindik balore pixka bat gehiago duela, ez? Taldea zer den eta taldeak ze nahi duen reflexiatzen du, eta oraintxe disfrutatzeko momentua da, azkenen kopakoa hortxe daukeu. Hemendik hilabete batetxoa oraindik gauza asko gertatu aldia, baina orain gure burua hori ligako partidu hauetan jarri behar deu, bola honean gaude eta saiatu kontinuidadea ematen hilabete barru datorren momentu horretarako ondo heltzeko. Niretzat ohore handi bat, eta txikia nintzenean ez nuela horrelako gauzekin ez dara amesten, ez? Nik momentu batean imaginatzen nuna, baina askoz ere gehiago lortu dut, eta pozik nago, normala den bezala, baina jarraitu nahi dut, ez dut hemen gelditu nahi, eta batez ere lortzen ditudan gol edo gauza guztiak taldearen interesa bilatzen, eta saiatzen beti taldea pertsonalaren gainetik jartzen. Bai, momentuan normala den bezala ez neukan hori buruan, azkenen ez nintzen ez da gogoratzen ere, baina partida berezi batean, momentu garrantzitsu batean aukera izatea horrelako lorpen bat lortzeko, azkenen pozik egoteko gauza bat da, gainera etxean, gure jenteakin, mundu guztiak uste momentu horretan bai disfrutatzeko momentua heldu zela ikusi zula, gainetik azkenengo 2 urtetako sama hori bai kendu genuen bai jokalarik eta bai uste saletuok, eta orain azkenengo urratsa edo pausotxoa falta da, baina gutxienez han egoeteko eta guzti hori bizitzeko aukera izango dugu. Bidea egiten jarraitu nahi dut, taldeari laguntzen, klubak bai azkenengo urtetan hartu duen dimentsioa edo importantzia bai uste eta handiagotu indela, eta denok batera bide berdinean egon da horrela lorpen gehiago lortzeko desiatzen. Idoloa. Talentua. Kapitaina. Killer. Airetxe. Hegazkina. Azkenen normala den bezala nire ametsa betetzen nahi nintzen, lehenengo partidak ziren, saletu guztien aurrean, eta oraintxe bai anoetak eduki duen aldakuntza edo transformazio guzti honekin bai, zaila da imaginatzea bindala hainbeste urte pasa ziren hainbeste gauza, baina nik uste aldaketak bai honeako izan dela. Zalantza gabe nire bizitzako goli garrantzitsuenetako bat izan zen. Oraindik 18 urte neuzkan, lehenengo taldean 10-15 partida jokautan egon bakarrik, eta
etxean anoetan bat eta huts irabaztea Bartzelonai bateko gola sartuta, momentu oso berezi izan zen. Bai, usteet mundu guztiarentzat urte eta erdi, bi urte zailak izan ziren. Ez genuen aukera gehien gustatzen zaiguna jentearekin konpartitzeko, eta azkenen zure postasuna ez badezu jentearekin eta zuk nahi ezun jentearekin konpartitzen, ez da inbesteko postasuna. Ustete bai beste modu batean jente askorentzako liberazio puntu bat izan zela, nahiz eta egoera txarra izan, gutxienez etxetik izan da ere partiduak ikustea, eta gu nahiz eta hemen bakarrik egon, gu momentu hori sentitu ginen jentearen bultzadarekin. Bueno, normala den bezala, azkenen lehen esan dizutena ez, zure postasun momentu horiek jenteakin konpartitzeko aukera baldin baukezu, azkenen postasuna asko handiagoa da. Modu baten bai uste oso zorionekoa sentitu izan naiz beti izan dute familia, lagunak, ezagunak, oain txikila, emaztea beti egon dia hor, momentu hon eta esain honetan, eta azkenen behaiekin postasun momentu eta une horiek konpartitzeko aukera izatea, horrek emateizu baita ere postasun doblea momentu batzutan. Bueno, nik uste baindik ez dela guztiz kontziente honek guztia daukan magnitudeaz, baina egia da berarekin gauden bakoitzean esaten diogula noizean behin, aitak eskuakin gola sartzen du bakoitzean zeiten du, da beak bai imitaten saiatzea, niretzat horrek balio du gehien, normala den bezala nire familiak, nire gurasoak, arrebak, lagunak eta emazteak batez ere badakite guzti hau behaien gabe zinezkoa izango zela, eta oso eskertuta nagoela momentu hori nirekin egoteagatik, baina azkenen aitatasunak emateizun munduaren eta futbolaren perspektiba desberdin hori, horrek egin dit aldatzea. Pozik nago eta sentitzete bai nire lan egiten nagoela. Batzutan okerro, beste batzutan hobeto, baina uste bide honean nagoela, burutik lasai, disfrutatzen momentuaz, lehen esan dizuten bezala bai aitatasunak pixka bat hori emateizu, azkenean egunero gauzetaz gehiago disfrutatzea, partidetaz gehiago disfrutatzea, ospatzeko momentuak daudenean beste perspektiba batekin hartzeko eta gauzak gaizki doazenean normala den bezala minduta sentitzea, baina min horrek ahalik eta gutxien irauteak eta gero arlo pertsonalera ez eramatea ez. Ez dakigu hemendik X denborara zer gertatuko den, nun egongo geran, munduko egoera zen izango dut, baina argi daukat hemen egoteko aukera daukaten egun guztiak aprobetxatu eta disfrutatu ingo ditutela. Bai niretzat, bai nire familiantzako egun oso berezia. Nire derbiki baten anoetan lehenengoko gola anoeta zaharrean izan zen, ustet. Januk jokaldi bat inda gure eskubitik, baloia arean sartuta, eta nik eskerrakin lehenengo tokean baloia barrura sartuta, ustet, okeres banago. Bai, goratzen naiz PSV-en kontrako partidua, penaltiz, eta gero behaiek baloia aukinda, gure goiko presio baten, baloia barrura sartzeute zelai erdikoei, Martinek lapurtze du eta toke batean baloia jartzeit ni kontrolatzeko eta eskerrakin zuzenean baloia gurutzatzeko, eta uste egun hori egun polita izan zela, egualdia naskarri zeon, dena euriz beteta, zelaia bai pixkanaka putzuz betetzen, eta PSV kontrako talde bat, PSV bezalako talde baten aurka etxean irabaztea eta sentsazio oso onak eukin genitula bizitzea, egun hona izan zen. Partida
emozionalki polita, baina aldi berean oso gogorra izan zen. Bigarren mailako talde baten aurka ginen jolasten kopako semifinal batzuk, eta jente asko uste zuen ja finalean geundela, gauzak errezingo genitula, eta talde batetik ulertu aldet momentu batean erlajazio puntu hori eukitzea kanpotik, baina guk argi genuen gauzak zailak izango ziala, eta halaxi izan zian. Aurretik jarri ginen uste penaltiakin, gero berdinketa lortzei dute, eta mundu guztia dardarka hasi izan, baina bueno, zorionez ondo irten zen, eta horita gero etorri zen momentuare bai ondo irten zen, hasi que posik. Etxean ja aurretik pare bat partidu emaitz positiboak lortuta Champions bezalako konpetizio baten, eta gero hemen etxean genuen partidua ikaragarria izan zen, uste mundu guztiak disfrutatu zula pila bat, gauzak oso ondo irten ziren, eta nik uste hortxe konturatu ginela, kapasa ginela, naiz eta multzo oso komplikatu batean egon aurrera ateratzeko. Bartzelonan kontrako partidua nahita nahi ez egun diferentea eta berezia da danontzat hemen Donostin. Azkenen ospakizuna egun bat lehenago hasi zen partidua bukautakoan, mundu guztia ospatzen, gero partidu eta gero baita ere aukera izatea, nahiz eta Donostikok ez izan, Donostiko danborradaren momentu hori plazan bertan bizitzeko aukera izan genuen, eta oso berezia izan zen. Bai, nik uste bai batez ere jendeak, etzulako bizi eta etzielakoan egon, baina baita ere guk maila oso altuan hori hor barruan daukegu. Azkenen naiz eta bere egunean finala jokatu eta irabazi eta hainbeste urte pasata gero berriz ere titulu bat lortzeu, lehen esan dizutena, jentearekin ezin badezu konpartitu, jentearekin ezin badezu momentu hori bizi, ez dezu berdin disfrutatzen. Eta guretzat berriz ere horrelako momentu bat behaiekin bizitzea eta mundu guztiak egun eta asteburu luze guzti hori bizi ahal izatea, uste berezia eta ezberdina izango dela denontzat.